2022ko irailaren 8a. Atxaldeko 5ak dira momentu honetan. Atxaldean denari. Bueno, Arkaitzerrekoko zuro famatu honetan nago momentu honetan. Aspaldien nintzen etorri. Eta nire sorpresa izan du da. Hau ikustea. Gure tutu famosu hortan. Tingladu montatu dute. Ez dakigu zer esan nahi duen, ez dakigu muestra jasotzeko den, ez dakigu ez du ematen ura kontenitzeko den, izatik ura berdin pasatzen da, evidentemente. Ez dakigu ezer. Egia da, jendia ikusi degula, beko errepidean ikuste genuen jendea gora eta bera, enpresa desberdinak, gaur goizian ere nipasan aizenean, Moyuako kotxe bat zeon, ez dakit pintatzen, ez dakit honen gatiko beste gozan bategatik. Orain ere bi gizon ari ziran horre uraren urremaria neurtu nahian, estimazio bat egin nahian. Galdetu diet, aber, zertan zabiltzen jakin leiken, da ez ez esan didatela, eta bueno, nubo sekretu izango da, eta hori xe, eta horrela gaude. Nobedadia, hau, ez dakit, ura agentziari deitu beharko diogu, a ber, zer badaki. Venga, horren arte.